Bat ikusteko ez ezaguna. Nik gero, toskarri hemen, baina fin de karrera ikesten hon nintzenien, haiken hon nintzenien 2005-an, dekuaz apunte batzuk nire fin de karrerako proiektu ez batera hartute, bere iberraiteakoan. Eta hori goza batzuk, igual, diario honetan bilurra gaiti bez dien zinak ipintzen. Eta bideo akordon dekuaz asko, da bat, Roncaletik, gero esango, erua bien, hospital disciplinario, hospital militar disciplinario de Pamplona. Ez da hori, apinen daren pastien berak esazten, nahan urtu ondo, baina deketa puntu etor, malaria fingidu egala, kalentura handi-handize, sortu, bere buruei sortu arazitzen kalentura handize, zata ban, hankak guztik eta euskitien denpora asko ikitiena, sortu eban bere burei kalenturia eta fingidu zeben malaria. Eta berak ezagoen zinezten, hori ikusten lortuko abela, ze Roncalen, ikusten joan benomen aldizen urtieko ozan gentiaz, eta dira gozan denpora gitzen. Ez izan bilde horielako hospital militar disciplinario de Pamplona. Torre gozan ja, bastante denpora. Ze, karo, lehenen jote pixkate eskemie lehenengo fasiena, baina bigarren fasiena da sortzi, ekainak, miratzen da 40ko ekainak sortzitik, ustaiak 29-ra, batallon disciplinario Roncaleko. Eta hortik, abenduak 17 arte, 42 Hospital Militar Disciplinario de Pamplona. Urtebi Hospital Militario. Eta gero, binatzen da 43ko ekainak 15 arte, kaballeria negozan da, gero iagin. Hospital Militarien, gero anedota pare bat dekua zenak da, horatzen azena da, Hospital Militar horretan ez dutxen izten buruataten leibiotik, eta nire konta ustean behin, da, berotorra punta dute, bera buruatara bala, dispara hori agiela, da bera kentzerakoen erditik, hilzala bere lagun bat, aldoko. Hilzala kanpostarra zaten. Ezaten zaben internacionalista matu izan, oza, kanpostarra, ezaten zaben hilzala berari botatako tiro horregatik. Eta hori, izan zela hospitalien, baina ez dakit ziur, ez dakit Roncarin edo hospitalien izan gozan. Torten gero gozan, hospitalea. Baina hospitalera joan zan, berez, papela gaitik ikusten da, berez, bueltetako Roncarira. Baina beste egoera bat oso argi ez deko gune, baina nik apuntitan dekotena fin de karrerako apuntitan da, konfusio bat sortu zala, ze teniente koronel edo ardura daunek hospital militarrekuek, galdetutxo nia zan, ez dakize militar, ozerin jauregi be abizen haukon militar baten familiarra etezan. Da nahizta esan egize, haititek bai esku ezaban. Eta komandante edo ardura daun horrek, antza deitua bano edan alakue, edo kegan suerti harek, bai konfusioz edo, bai esku erantzun dutzon. Da horregaitik, haititek ezaben buelta Roncarira. Eta hor, historia horretan, haititek esan dago historia horretan, enkajetan dago dokumenturen bat agertzen dela hemen, Roncarikuek hospital militarrera erantzuten, bere, esan da, idatzi jaso dagoela eta espedienteko dagoela dana alakoa. Eta horrek ez, haitiek esateban, berez bueltaban bizala Roncarira. Baina, suerte horregaitik, konfusio horregaitik, edo pentsetiena hospital militarreko ardurun horiek zala militar baten familiarra etezan, horregaitik gelditu zala beste bi urtiek, ustantzien, Roncarin. Pues, confusio izan zan. Bera listu izan zan, bera legin duzan, familiarra zara baietz, eta bestiek zaben konprobartan moduen, eta gelditu zan.